kulturala. Bueno, kaixo. Ongi etorriak Marruma Kulturalen hitzaldi berri batetara. Egia da pandemia garaitik ez ditugula horrelako asko egin, hitzaldi asko egin, eta pixkat ziklori amaitzeko baia 2 urte pasa diela eta txenterrek ondo daukagu hemen, nazioarteko analista, eta justu gaur hilabete bat betetzen denean Rusia eta Ukrainian arteko gatazka hontan, gatazka ja lehenagotik dator, eta horrelako klabeak ezagutuko ditugu gaurkoan, ez daukat gehiago esatekorik, beraz ongi etorri emateko txenteri emango diogu txalobero bat, eta aurrera. Ez zuenean, kargatu, aztuen zait, ikusten dezuen mikrofono batzu daudela eta kamera batzuk, hau dena grabatu egiten dugu, gero podcast moduan saretzeko, iVoox eta YouTubera, beraz nahi dezuenean, orain bai, barkatu, eta agur, gero arte. Bueno, eskerrik asko zuei, holako aukerak ere eskertzen dira zeharo. Bakizu ez, Ukraina pilpilean dagoenez, baina Ukraina eta hitz egiteko konplexua da. Ukraina edo berdin... baina gero behar ditut eskuak libre. Edozein gaia edo edozein gatazka edo edozein errealitatea munduan zehar dagoena aztertzeko ez da erresa. Ez da erresa, gauzak ez dira txuria eta beltzak, balia grisak ere, baina badago komponente bat, da gure eurozentrismo. Hau da, gure bizitza osoan ikasi duguna, busti gara erreligioz, politikaz, gauza askotaz, horrek baldintzatzen digu, gure pentsaerak, gure klitxeak eta barrez, horrekin zaila egiten da benetan ulertzea gertatzen dana. Gero dago hezkuntza eta hizkuntzaren arazoak eta bar. Baina importantea da mundua ikustea. Nola da mundua? Borobila. Eta gero etxera juten zaretenian, begiratu pixkat etxean dituzuen atlas edo mapak, normalean edozein estatuan, sortzen diren mapak lotuta daude gure ikuspegitik. Hau da, Europaren mapak, estatu espainoleko mapak beti zentratuak, beti bide berean, eta hau buelta eman da, ikusten dezue ez dala olako ikusi behar gauzak, per se. Osea, nun dago hemen, estatu espainola de Europa, kasu honetan hemen, baina borobila izan da edozein tokitik. Bigarrena. Ez dakit hori denek. Bai. Hau. Ez. Tamaina, importantea. Etxean ere konturatuko zarete. Afrika, katxarroa, haundilla. Nola ikusten dugu normalean? Ekuador, nun azaltzen da Ekuador? Beian. Ekuador erdian dago, mesedez. Ikusiko duzue normalean. Karo, zergatik, hori, eurozentrismo batetik, argi eta garbi, atzeko mapa begiratu, pum, zer da hori? Pista duzu, kokatzen zarete, nun dago estatu espainola, nun dago Euskal Herria? Baina bote pronto, Mediterraneo kendu eta Italia pixkat izkutatu, zer? Eta posible da, ez? Bai, Turkiatik eta beste tokitik hola ikustea mundua, zergatik ez? Importantea. Pazifikora bidaiatzen baduzue, ikusiko duzue nola eskoletan, erabiltzen duten mapak ere desberdinak dira, zeharo. Hola, oso ondo. Esan dugun bezala, borobila da, taiek esaten dute, normalean Pazifiko Zelanda berria, Australia hemen topatzen duzue, baina haiek jartzen direla hemen, esan dudan bezala erdian kokatzen da normalean, olako tokietan, hemen, Asian eta edonon. Eta esaten dute, erdian kokatzen gara, zer mundua borobila da, bai? Eta azkena. Hola. Ikusten da? Ondo? Hau, Zelanda berrian ere erabiltzen dute. Haiek esaten dute ez bakarrik erdian, baizik eta goian, ikusteko munduan beste etzea. Konzepto anekdotikoa da, baina importante apurtzeko parametro asko buruan, mila esker. Eramaten ditugun, nahi duzunean,
ezin da egin irakurketa laua. Txuriak hemen, beltzakan, edo batekin, edo bestearekin. Hemen ez onak ez txarrak, danak dituzte ardurak. Iritsi garen tokira horregatik, beste gauzaren artean. Baina bai, nik esango nuke azpimarratu behar dela, edo azpimarratu behar direla beste gako batzuk gaietaz hitz egin baino lehen, ez? Hau olako estenatoki bat topatzen dugunean, eta bata da gerrarik ez. Baina inungo beldurrik gabe, gerrarik ez. Baina, klaro, ez gerrarik ez diputazioan daukagun bezalako leloa. Hau da, lelo hori edukiz bete behar dala, kontenidos. Ez basaio ematen edukia, da Jipilandian bezalako lelo bat, balio du edo zer gauzarako, eta hori ez da. Hori ez da. Orduan bai, gudaren euskaldunok gudaren kontra gaudela, eta gudaren inguruan mugitzen diren interesen kontra, o adibidez armamentuaren kontra. Eta denok dakigu, hemen, Euskal Herrian, armen inguruan kriston negozioa izaten da. Listo, bai, bueno, tarte hori, zer da hori? Azken mapa, Eta Japon. Nola ikusten dugu normalean Japon? Behetik gora, ez? Eta ikusten da, beste etzeatan. Bueno, esan dudan bezala, azken mapasan. Venga. Gerrarik ez, esaten dugun bezala, importantea, edukiz bete behar dala olako leloa. Horrekin batera, gu nazioazkapen mugimenduaren parten garenez, egiten duguna, esaten duguna, nazioarte mailan eta diplomazia mundu konplexu horretan ondorioak ditu. Horregatik gauzak ez dira simple, eta simplegietan ezin direla esan gauza asko. Neurtu behar dela esaten duzuna, ez ados edo kontra zaudelako, baizik eta edozein gauza ondorioak izango ditu esanez gero. Eta berriro diot, nazioazkapen mugimendu betzela, gauzak nahiko zailak izaten direla de facto. Berez, guazen hori pixkat lantzea. Eta gero, esan digu bezala, oso ez gaude gudautzean. Gudautzean gogoratuko zarete. Estatu Batua alde batetik, Sobiet Batasuna beste aldetik, bien arteko talkak eta gatazkak nahi, normalean haien esparrutik, hitza, importante, urrun, eta horrekin batera, ikusten ziren, intensidade basuzko gudak, goten ziren, peoi lokalen bitartez. Bueno, gaur egun nik uste dut, gure realitate txikia, ezin da kokatu, ez Estatu Batuarekin, baina ez da ere Rusiarekin. Nahi dut esan, ez da segurazki, ez da Txinarekin ere. Hoiek bloke potoloak dira, aktore nagusiak dira, eta gu, estatu gabeko errealitate batetik, gure txikitasunetik, oso zaila izango zaigu jokatzea, jodaztea, haien joku arauetan, bai? Importantea. Eta gero, gerraren inguruko, eta honen inguruko orokorrean, hiru ardatz, eta lehenengo izango zen, imperioren armatzen kontra. Lehen esan dugun, ez? Edukiz bete behar dugu gerrarik ez. Eta esan behar dugu, gerrarik ez, invasiorik ez, armamenturen garapenarik ez, hemen Euskal Herrian gogoratzen bazarete, garai batean, Lemoizen eta energia nuklearraren kontrako, kriston mobilizazioak eta garaipenak ere egon ziren, ez? Berez, esan behar dugu ere, gaur egun armamento berri horretan nuklearrarekin lotuta dagoen, ez? Gainera, kontra egin behar dugu, armagintza eta armek ez, eta ez imperiorekin, klaro. Gero, burujabetzaren alde, herrien burujabetzaren alde. Eta gero, solasten badugu edo zalantzak sortzen bazaizkigu, ikusiko duzue, klaro, gauza bada printzipioak, eta gero beste gauza bada nazioarte mailan eta nazioarteko harremanetan esaten den realpolitik. Zoritxarrez, bihotza eta burua, ez dator bat askotan, olako eszenatokian. Baina, printzipioz, nire ustez, gure posizionamendua, gure jarrera, aipatutakoa, herriaren burujabetzaren alde. Eta gero, gatazkak konpontzeko, edo irtenbideak topatzeko, negoziaketak. Eta negoziaketak olako parametroak, diplomazia. Hau, garai batean hemen, esan duguna izan da, inongo zeharik gabe. Negoziazio eta diplomaziaren bitartez, gai garen hau egiteko. Bueno, aipatu dudana, sarrera txiki hau, bai mapak eta bai kokapen politiko edo kokapen soziala Euskal Herritik, ikusten duzuen Ukraina dortzean dagoen realitate hori,
Eta ez baduzu ikusten, bueno, jarraitzen dut, blokeatzen da, ez da zergatik, zimaz. Komentatu dizuena, pena da mapena, zeren Kiebeko erruz ikusteko sortzireun urtetik ia 1300 arte uste dut dala, buruz nago. Gero, hau da, lehenengo referentzia historikoa, komentatu dudana, herri nordikoak jeisten dira, eta gero juten dira iparraldera, eta Mosku inguruan iristen direla, eta horregatik sortzen direla, olako loturak erroak Errusia eta Ukrainaren artean, gako historikoak. Baina gero etorriko dira kosakoak. Zer dira kosakoak? Bueno, gure garaian irakurtzen genituen, liburuskak horren inguruan. Eta kosakoak da, azken finean dira tresna politiko-militar bat errusoentzat garai hartan. Katalina Hundiaren garaian, Zarina eta Zar eta olako gauzak sortzen zirenian, argi eta garbi, kosakoak tresna oso erabilgarria zan. Zergatik, alde batetik, politiko edo militarra hasten ziren, bide militarretik konkistatzen mendebaldeko Europa zati bat, kasu honetan Ukraina, gero juten ziren baitare Asia Zentral aldera, Ego Kaukaso aldera, eta Ego Kaukasore aldera, hau da, garapen militarraren bitartez lurra jartzen zan Moskuko ikurpean. Eta gero, Moskutik sari edo premio bezala, ematen zitzaien lurroien inguruan sortzen ziren, hasiera batean, gaztelu fortalezak antzekoak, eta gero sortzen ziren hiriak eta herriskak. Berez, ikusten dezuen nola garapen errusoren aldetik ja Ukrainara ere iritsiko dira. Gero etorriko da, eta han ere kokatuko da etmanato deitzen dana, Krimeako etmanato. Krimeataz ere asko entzun dugu. Soviet Batasunaren garaian, badakizue, leku zoragarria zan, zestoa eta olako lekuak bezala, balnearioak eta olako egonaldiak egiteko, oporrak garai hartanan egiten zan. Eta Krimea oso bitxia, oso aberatza da geografikoki, oso aberatza da ere, hori Hala, eskerrik asko. Oiek bai txalo. Ikusten dezuen, kokapena. Ukrainaren kokapena katxarro ere. Afrikataz esan de tamaina izugarria, Ukraina bera ere tamaina oso importantea eta kokapena. Kokapena da Europaren erdian. Ta gero, edo mentalki egiten baduzue banaketa, mendebaldea eta ekialdea, NATO eta Varsoviako paktua, eta justu mugan kokatzen da. Bai Polonia, bai Bielorrusia eta bai Ukraina. Horregatik, Ukraina eta beste estatu tapoi bezala importanteak dira. Parekotasun topatzen, denbora izango duzu irakurtzeko, Afganistanen kasua oso antzekoa da. Estatu tapoia, garai batean errusoak eta britainiarren artean. Errusoak beruntz etortzen ziren, britainiarrak nahi zuten goruntz jun, eta han biltzen ziren Afganistanen, garai batean. Bueno, datu batzuk hola tita, lau apunte honen inguruan, ikusten dezue tamaina eta hori Wikipedian eta edo zentokietan topatuko dezue. Importantea, biztanleria, fijatu zaitezte, 2014 garren urtean, 2020 garren urte horretan, oain askoz gutxigo, dago tendentzia bat, populazioaren jetxiera. Lagun batek esaten zidan, bera Londresen dago eta Ukrainarra da, eta esaten zidan, hau gertatu baino lehen, ez dut uste gudarik egongo denik, ezke guda baldin badago Ukrainan, gizon gehienak, urte batzukin, kanpoan daude. Ikusten dezue demografia, zergatik daude kanpoan, egoera ekonomikoa oso kaskarra zan. Eta orduan, berak esaten zidan, nire aiton amona, eta igual emakume bat ume txikiekin, besterik apenas dago, exagerazio bat zan, baina, konzeptua ere ikusteko demografikoki nola Ukraina beruntz etortzen zan. Eta ikusten dezu, errealitate oso anitza zan ikuspegi etniko batetik. Kokapena, imperioak eta olako mugimenduak ematen direnean, logiko denez, populazioaren eta herrien arteko hartu emanak sortzen dira. Eta horiek ere laguntzen dute, ikusteko zenbat jende egon dira eta daude, de facto, Ukrainan. Baina Ukraina zan estatu bakarra. Noiztik? Egia da, 20. mende hasieratik. Soviet Batasunaren iraultza emanez gero, sortuko da hango Errepublika Sozialista Sovietika, Ukrainakoa, eta horrekin batera, gaur egungo konzeptu estatu-nazion bezala, hortik finkatuko da. Bertako Ukrainarren abertzaletasuna sortzen da 19 garren inguruan.
beste tokietan bezala, Euskal Herrian ere askotan, abertzaletasun modernoak askok eta askok aipatzen dute edo markatzen dute Sabino Aranaren ideologiarekin eta olakoa. Ukrainan ideologiaz aparte, erroak oso antzekoak dira. Etortzen dira erromantizismo alemanetik eta sortzen dira pixka justifikazioak eta baita ere parametroak zure estatu nazio edo zure nazio estatu bihurtzea argumentarioarekin. Ikusten dezu, eta gero mugak, mugak, nun nahi, aurrera. Historia. Krimeako manatuataz. Manatoa importantea da, azken finean Krimea tartaroak dira. Eta tartaroak musulmanak. Izan dugu eta ikusi dituzue zenbat herri, zenbat etnia pasa eta egon dira Ukrainan. Beste historia etnikoki zenolako osaketa, baina erlijioetan ere osaketa oso bitxia izan dela. Alde batetik, egon direnen artean, esan dugun bezala, Errusia gero berriro jaisten da, Errusia zarismoren garaian han ere kokatzen dela, eta babakizue errusoen erlijioa ortodoxoa da, Bizenzio eta Karlomagno eta historia guzti horiek, ematen direnean, ortodoxoak dira. Baina eske mendebalde ekialde horretan, garai hartan, presentzia nagusia konfederazio batena zan. Europan han sortu zan konfederazio bat Lituania eta Poloniaren artean. Bi horiek ere iparmendebalde horretan, gaur egungo Ukrainaren iparmendebalde honetan kokatuta egon direla. Eta zer religioa ematen da gehien bat hoien eskutan, hemen ikusten dezu, katolikoak. Gaur egun Polonia eta Lituanian juten bazarete flipatzekoa da. Oraindik ere erlijioaren pisua, izugarria. Sobiet Batasunaren esparrua desagertzen zenetik, igoera izugarria, eta jende gaztea eta dana elizetara juten dira. Guretzat pixkat, nola gauden hemen mendebaldean, hori ikustea, baina influentzia izugarria, erlijiosoa. Baina hirugarren hanka izango zen hori, han, Krimea inguruan tartaroak gero Stalinek egingo du, Txetxenio eta beste batzuekin bezala, deportazio masiboak, gaur egun saiatzen ari dira buelta, baina oso saia izaten saia, baina Krimea jartzen dugu ere irizpide edo, gako erlijioso batean. Ikusten dezuen bezala gero, han egongo da, 20. mende hasieran, gora berak asko, eta ja sortzen da Ukrainako Sobietar Errepublika Sozialista. Hainbeste urte. Han ere data importantea eta lotzen dugu Krimearekin. 1954 urtea. Khrushchev, orduan, Sobiet Batasuna buru nagusia, opari bat egiten dio Ukrainari. Hau da, Krimea hartzen du, Rusia zan, izenak ere, Katalina hundiak erosi, konkistatu, ez dakit nola, Krimea. Krimea garrantzia du errusuentzat, historikoki ere, zeren, gune hola paradisiako aparte, Sebastopol iria dago, Sebastopol puerto militarra zan, garai hartan eta gaur egun. Eta zergatik da importantea, Errusiak, gero ikusiko ezu mapan, uste dut, kristona da Errusia, ez? Eta normalean, haien portuak neguan kongelatuak egoten dira. Eta, urberoak urte osoan bakarrik olako portoan dauka. Horregatik ere klabe geopolitika, Krimea. Nahazten dut dana, bestela erortzen zaidana. Orduan, 1954 urtean tori, oparia. Putinek esaten du orain. Oso itxusia da, opari bat eman eta gero kendu, baina, Putin da. Baina, azkenian Khrushchevek ez zuen espero Sobiet Batasuna desagertzea handek 3 edo 4 hamarkada. Sobiet Batasuna ja oso asentatuta zegoen urte horietan, 50. hamarkadetan. Orduan, san pixkat, kinu bezala Ukrainari, bera ere Ukrainarra izan da, geopolitika. Ze gertatzen da gero? Sobiet Batasuna desagertzen da. Gako geopolitiko historiko klabe. Noiz sinatzen da Sobiet Batasunaren desagerpen ofiziala, orain, abenduan bete dira 30 urte. 1981 urtean. Eta nortzuk sinatu zuten. Gogoratu zarete el gran borratxo, Boris Yeltsin, bai? Errusiako burua. Eta berarekin batera, Ukraineko burua, gehi Bielorrusiako burua. Eta zergatik sinatzen dute el acta oficial de defunción. Haien gainetik, Sobiet Batasunea zegoen. Haiek ziren, Urkullu eta Arago eta hauek bezala, edo Feijóo. Azken finean, ez autonomia, ofizialki estatua, baina haien gainean zegoen Sobiet Batasuna. Eta Sobiet Batasunaren gainean zegoen bertako burua, Gorbachev.
Baina zuk entzen baldin badezu, Gorbachev, eta Sobiet Batasuna ekuazioi horretatik, zu, Errusiako burua betzela, zara Champions, ez duzu inor, besteak Europa Liguen egongo da, baina zuia Championsen. Eta gauza bera Ukrainian, eta gauza bera Bielorrusian, bai, konzeptu hori. Ikusiko dezue, referendunan, Sobiet Batasunaren esparru leku gehienetan bezala, ematen dira mobilizazioak edo erreferenduna, estatu berriak sortzen dira, horrek apurtzen du ere, askotan esaten zuten gerorako mendebaldeko interespean dauden interpretazioak, autodeterminazio inguruko eskubidea bakarrik deskolonizazio prozesu batean lotuta dagola, gero ikusten degula gezurra dala, Kosovon eta beste tokitan hori ez dala ematen, eta esaten zuten, Sobiet Batasunaren desagerpena bitxia zenez, usten dugu estatu berriak sortzea. Claro, Sobiet Batasuna arerioa zenez, lortzen dugutela, ez? Baina gero etorriko da Yugoslavia, gero etorriko da ikusi Ego Sudan, etorriko da Kosova, leku askotan mugitu dira gauzak, ez? Berez, hori ere, trampa diplomatiko bada, autodeterminazio eskubideen inguruan, interpretazio asko daude, mugimenduak asko eta baldintzak desberdinak. Gero lotuko dugu Groucho Marxekin. Eta esandakoa, behian duzue, banatu edo inbaditu edo satitu, hortik ibili dira Polonia eta Lituania osatzen zuten konfederazioa, Imperio Austro-Hungaro, errusoak, errumenriarrak, un totun revolutun, eta bakoitzak berea. Esan dugun bezala, gako historikoak, errepaso azkarra, linguistikoak, aipatutako herrien ere errealitatea. Zer gertatzen da, Ukraina banatuta dago linguistikoki, oso nabaria da, ipar-mendebaldea eta eki-hegoaldea. Mende-mendebaldean dira Ukrainar ama hizkuntza dutenek, gehien bat. Gero, Kiev aldera, zonalde horretan, erdi parro horretan, batzuk gehiengoak ere ukrainarrak sentitzen dira, eta hizkuntza ukrainarra da. Kiev da errealitate misto, beti jartzen dut anekdota berdina, hau da, zu Londres edo Madridea juten basara, londinense eta madrileño persez dituzu topatzen. Apenas, danak dira, etorritako, zergatik hiriburua delako. Ukrainian Kieven gauza antzeko gertatu da askotan. Eskontza mistoak normalak ziren. Zergatik, azken finean, ama hizkuntza izatea ukrainarra edo errusoa gauza batzan. Azteko hizkuntzoiek dira lehenguzu propioak. Ulertzen dira oso haien artean, normaltasun osoz. Baina, gehienek sentitzen ziren ukrainarrak. Naiz eta hizkuntzak desberdinak euki, edo ama hizkuntza desberdina izan. Bai, importantea. Zere gero, olako desberdinak erabiltzen ari dira gehien bat, sakabanaketak, apurketak, enfrentamentuak eta hori bultzatzeko. Errealitatea bakarra zan, baina horrekin batera desberdintasunak nabariak. Zu nahi duzunean homogeneizatu hori guzti, sortzen diren ikamikak. Sozioekonomiko, erlijiosoak aipatu ditut ere, realitate desberdinak. Gaur egun ere, ortodoxiaren barnean, azken urtetan ere gatazka egon da. Ortodoxia nagusia Ukrainian, Moskupean egon da, horrek esan nahi du, hango eliza gehienak Moskupean egon dira, Moskuko, Iglesia ortodoxa, Kremlin. Eta beste lekuta, Montenegro eta beste toki batzutan, tresna bitxia bihurtu da erlijio ere, eta orduan sortu da Ukrainako Eliza ortodoxoa. Apurtzeko Moskurekin. Eta hor sortzen dira ere ikamikak Elizaren jabetzaren inguruan. Bai? Bale. Sozioekonomikoak. Horretarako lagungarriak ziren mapak, ondo ikusteko, baina, imaginación al poder. Sobiet Batasunaren garaian, esparru horretan, normalean, estatu sozialistak, eukitzen zuten karakterizazioa bitxia. Hau da, estatu askok ziren gauza baterako produzitzeko. Ukrainaren kasuan meategi eta industria potoloa kokatu zen, meategiak kokatua zeuden, baina industria potoloa kokatzen zen gehien bat ekialde horretan, bai? Eta, klaro, han ere, garia eta zerealen inguruko kokapenak oso importanteak dira. Horrek ematen dio zonalde horri kriston aberastasuna, eta aberastasunarekin batera, ikuspegi sozioekonomiko batetik, etortzen dela ere soldata haundixeago. Beste aldetik konparatuz.
Hori esan aitzaki apurtzeko Ukrainan, Sobiet Batasunaren garaian. Sobiet Batasunaren esparrua desagertzen denean, sortzen dira olako ikamikak, olako egoerak, askotan bultzatutako interes batzuen menpe, ez? Eta gero daude gako politiko eta geoestrategikoak. Gako politikoak ikusiko bagenu mapa, gauza bera. Alderdi politikoak desberdinak dira Ukrainan, baina alde batetik edo beste aldetik bozketak azken urtetan oso nabariak ziren. Batzuk ego eta ekialde horiek babesten zuten Errusiarekiko lotura gehiago bultzatzen dutenak, eta beste aldean Europar Batasunai begira egoten zirenak. Eta hori oso markatu zan banak eta hori, berez, gako politikoak ere egon ziren. Apunte txiki bat, hola, tarte egiteko personai batzuetaz hitz egiten dugunean, oligarkak. Zer da oligarka? Normalean, medioetan, oligarka lotzen dugu, lotzen dute, Errusia, Ukraina, Sobiet Batasunan esparru hoian egoten diren olako elementoak, eta bi apunte, bata, nola sortzen dira oligarka hoiek? Oligarkak hoiek sortzen dira Sobiet Batasunera desagertzen denean. Nola? Bueno, bertako banketxeen sistema, bertako bizimodua oso desberdina zen, enpresaen jabetza estatua zen. Orduan, banketxe berriak ez ziren, sortzen diren banketxe berriak gure antzekoak ziren. Gero realitatea jendentzat oso arraroa zen, ez zeuden ohitutak. Eta gero zen, enpresena. Estatuak neoliberalismo bati esker, ze hori da implementatzen dana Sobiet Batasuna hori horretan, lehenengo urtetan, Jeltsinpean, ustutzen da estatuaren aberastasuna, banaketa egiten da oligarkie horien artean, eta ez jenderen artean, bai da, baina ja plotx, no? Ematen du. Bueno, hori da Krimiako kanatua. Ikusten dezu ere Imperio Otomano nola ibiltzen zen, ez kezkatu gehiago, Lasai, mila esker, ze bestela erotuko zara. Bueno, mapak astu. Gaude hori oligarkaz, orduan, imaginatu, errusua zara, vale. Estatuak ja ezin dizu ordaindu, enpresa dago dakeia manera. Segiten du estatua? Bueno, estatua egiten ditu bonos de enpresa. Banatzen du enpresa langileen artean. Eta bakoitzari, uneko bi, jabetza banatzen da. Claro, errusoek hartzen dute propietario 2% de la empresa. Vale. A ver, ogiaren bilanoa. Ogia? Ez, a ver, ogia, rubloak, ez? Ez, que ni rubloak ez ditut, ni daukat hau. Horrekin ez dezu jaten, papelutza zan. Zer egiten dute oligarkek? Juten dira jende horren gana, eta tokomotxo brutala. Hartzen dute dida batean, jabetza osoa. Batzutan diru miserable baten truke, eta beste batzutan katxiporraren eskutan. Hola, ni beti galdetu dut, Abramovich nera dinekoa da gutxi gora bera, eta ni berarekin nahi detegon, aber zein da la formula ideal. Ez ara inor, eta de la noche a la mañana bihurtzen zara, el del dueño del Chelsea, oain arte. Olako formulak bai dira politak ikasteko, baina bueno, oligarkak esaten digutenak, eta Errusia eta Ukraina olako, bai, eta ez gertatzen da, hauek hartzen dute dirua eta aberastasuna, Errusian eta beste tokietan, eta aberasten dira haiek. Ez dute gero berrinbertitu herrian edo estatuan, eta gainera, askok eta askok diru hoie honeak hartzen dute, mendebaldera, ikusi izan dugu Londresen, zenolako erosketak etxe bizitzaren inguruan, horrek ekartzen duen espekulazioa eta prezioaren igoera, ikusi izan ditugu, hori, nola manejatu dute dirua, Igeldon bertan, bila asko, toko, errusoak leno, oain karo, oain ez dut misin egongo dira, baina erosten, eta guk, mendebaldeak guk esaten dugunean, deno dakizue, ni ez nago sartuta, zuek ez dare, pero mendebaldeko agintariek posik egoten ziren, Mediterraneon, eta olako togitan, haien jateak, oligarkak lapurrak ziren, baina, nori lapurtzen zitzaion? Errusoi, orduan, gu etekinak ekonomikoak, oain aldatu da, antza denez, pero baina oligarkak dira, lapurrak, gero interferentziak egiten dituzte, politikan baldintzatzen dute hauteskundeak, erosten dute jendea, presionatzen dute, bitxia da, ez dakit, hemengo banketxeetaz hitz egiten baldin badegu, ze adjetiboa jartzen dugu, lapurtzen dute, estatuari kentzen diote 1.000 milioi 2008 urtean,
Ez dute ez da zentimo bat ere bueltatzen, jarraitzen dute dirua eta guri gainera aurpegiatzen egunero edo urtero ez dakit zenbat milioi irabazi dugu, zeizen haukate horiek. Edo argindarraren inguruko akordioak. Monopolioak ezin dira, ordon bihurtzen dira, eta zer egiten dute estatuari kendu argindarraren enpresak, telefonika, ez dakit zer, eta privatizazioak ematen dira. Epoka de vacas gordas, etekinak haientzat. Ahultasunak sortzen direnean, denon artean ordaindu behar dugu. Ez dakit oligarka da hitza, baina niretzat, ikusten dudana osantzekoa, tartetxoa nahi nun egin, besterik ez. Oligarkarena. Bueno, Errusia historia guazen pixkat gaur egungo egoera Ukrainara bultatzea. Hau gertatu baino lehen, ni zalantzak asko nitun, ez? Eta horregatik leheno komentatzen barran, euskeraz aurkezpena egiten dugunean analista da, ez? Analista punto. Ni gaztelaniaz normalean erabiltzen dut analisto. Zere azkenian analistoak gara gehienok. Osea, oso zaila da, ez daukagu barita jakiteko zer, noiz, nola, egiten dituzu espekulazioak, interpretazioak, datuak bildu, harakatu, eta horren arira botatzen duzu zerea, baina ez gara jaun eta jabek, esparru honetan. Baina bai, eta adibide da, nik laguna hitz egin da eta gero ez nun espero Putinen operazio militar hain gogorra, militarki hain zabala. Ez nun espero, eta gaina hola esan nun. Zergatik, Errusiak bazitun aukerak beste era batean gauzak menperatzeko. Beste gauzaren artean zan, Donbas eskualderen independentzia horiek aitorpena. Zergatik importantea, ze horrekin Ukraina ja guztiz baldintzatuta dago. De facto bihurtzen diren bi errealitate independiente horiek barneko egonkortasunan kasgora jartzen dela. Bai, Harun Erruso joku hori gero azken momentuan egin zuen bezala, baina kasu honetan ez da ematen. Energiaren frontea, gizue, Ukraina eta salto egin dut, ezken mapak ez ikusterakoan ez una puñetada, egingoet atzera pixkat, salto potolo egin dut, nahi nun oligarkak eta gero aipatu hori ez, Ukrainako egoera nundik edo noiztik dator. Oain medioek esaten dute, Putinek hasi du guda. Guda hasitatzegoen 2014 urtetik. Guda, hau da, ikuspegi militar batetik, baino arazoak eta aferak Ukraina eta Sobiet Batasunan esparru horiean aspalditik zetorren. Sobiet Batasuna desagertzen denean, sasi akordio batzuek esaten dute sinatuta, beste batzuek ahoz, egiten dala. Eta importantea, eta nik sinisten dut paktu hori egin zala. Zergatik, begiratu berriro pixkat historiara, imperio bat desagertzen denean, nola desagertzen da? Gaztelaniaz esaten duten bezala, muere matando. Muere matando. Hau da, Erroman garaian, Grekoak, Bizantzio, kriston gatazka militarrak, kriston sarraskiak, ematen dula logika badala, imperio status quo bat galtzen duzunean, juten basara galtzen, hala edo nola tresna guztia jartzen dezu, militarrak barne, hori ez emateko. Zer gertatzen da? Sobiet Batasunaren desarrapena gauza puntualak enduta oso lasaia izan zen. Horrek esan nahi du, nire ustez, berriro analisto bezala, berme horiek egon ziren. Eta berme horiek ziren, guazen segurtasun baten bila. Segurtasun denontzat, zu esentitzea segurtasun eza batekin, eta zuk ere ez erabili zure egoera beste bati pasatzeko pelota hori, bai? Eta horregatik esan zuten, behin eta berriro, NATOren garapena esala emango, eta horri esker Alemania batu zan. Alemania eta ere hitz egiteko daukagu, Gero esaten dute, ze Alemaniaren batzen denean, ez da, batzen eta punto. Hori da autodeterminazioaren implementazio bat. Autodeterminazioa. Bosketari gabe, kontxo. Gehiengotaz eta ez gehiengotaz ez dute hitz egiten. Kurioso, ez? Europar Batasunaren rasero bikoitza nondik norakoa ateratzen da askotan. Guazen 2004 urtera. 2004 urtea ematen da iraultza laranja. Zer da iraultza laranja? Entzun duzue, Kirgistanen, Georgian zen arrosa kolorea. Hemen laranja, hau da, manual bat,
hori publikatuta dago, eta gainera posible duzu internet lasai topatzea aspalditik. Ja ez gaude 70garren hamarkadan, aurreko mendeko hamarkadan, gogoratzen zarete Hego Amerikan zenolako estatu golpeak ematen ziren, ze ondorioarekin, hau da, kolpe militarrak, puros y duros. Hemen Estatu Espainolean 81. urtean saiatu ziren ere, oraindik ere zeuden olako ideiak, ez? Gaur egun politikamente inkorrekto ditzen dena. Orduan, guazen lantzea estatu edo regimen aldaketa, estatu kolpe bat, bestera batean. Nola, formula oso erresa da. Azten direla protestakan, eta protesta horiek oso babesa, edo babesa handia jasotzen dute kanpoko komunikabidetik. Sortzen dituzu barne mailan tirabirak, fake news ez da Trumpen garaiko errealitate bat, fake news datorren urtetik, bakit, eske anedota gustatzen zaizkit, markatuko didazue, baina fake news da, mundiala da, hippie garaian, 60. hamarkadan. Hippie batzuk biltzen ziren, eta platanoren inguruan hartu azala, eta LSD antzeko bat sortzen zen, platanoren azalarekin, bai? Eta bueno, hasi ziren horrekin, zabaltzen pupa, hasta gizer, lo otro, esto es la leche mejor que el LSD, platanoren salmenta se disparó. Eta gezurra zan. Eta FBI eta dana hoien atzetik ibili ziren. Osea, fake news praktiko, orduan, fake news. Bueno, es que me pone... Esan dakua, guazen berriro pixka serioski. Da manual hori, Jugoslavia hoian ikusi izan, Serbiaren kontra, hemen, Ukrainean, 2004. urtean ematen da. Eta ateratzen dala edo nola. Importantea apena, barne produktoren gordina ibili, garapena ikusteko, Soviet Batasuna demografia bezala, erortzen denean, barne produkto gordina jaisten da, baina pasada Ukrainan. Claro, Moskuk ja ez du inbertsiorik egiten, garai bateko merkatu handia desagertzen da. Orduan, ekonomiko larri. 2004. urtean ematen da iraultza hori, eta estatu batuetatik diru iturri mordo bat sartzen da. Orduan, berreskuratzen da. Gero etorriko da 2008ko krisi famatua, ekonomiko-finanzieroa, haiei ere pairatu dute fuerte, gainera, jetxiera izugarria. Eta gero berriro iraultza hori eman da, eta gero, entente batera iristen dira indar desberdinek. Oligarkak, alderdi politikoak eta danak. Ze gertatzen da 2013-14. urtean olako egoerara iristeko. Bueno, errealitate horietan, hau da, Soviet Batasunaren esparru hoian estatu berriek, erabiltzen dute kanpo politika bat, nik deitzen diot multivektorial, pragmatikoak. Jokatzen dute batzukin eta bestekin. Kasu honetan, Ukrainaren kasuan, akordio batzuk ziren Europar Batasunarekin, eta beste batzuk Moskukin. Claro, Moskurekin akordio nagusia zen energetikoa. Gaseoduktok, hau da, gaseoduktoak Ukrainan egoteagatik bidegi bezala. Taka, a pagar el impuesto. Naiz eta zure hasi zen. Eta Ukrainak ateratzen zituen. Eta gero, beti, errusoen jarrera izan da, kolegak baldin bagara, lagunak baldin bagara, prezioa lagunena. Baldin bagara, etxaiak edo areriok, prezioa merkatuarena. Claro, bider 6 edo bider 7. Gero, Ukrainan ere, ohiturak batzuk txarrak izan dira, ez? Moskuk aspalditik esaten zuen garai hartan. Aizue, ordaindu. Akordioa da prezio kolegaz, baina gutxienez hori ere ordaindu. Claro, peteneras, bai. Ze gertatzen da, orduan presidentea zana, 2013. urtean, erabakitzen du, mantentzea, multivektoralismo hori batekin eta bestearekin. Baina, batean, eta ez dakigu zergatik, orain bai, Europar Batasunak esaten du, sakabo, amaitu da, edo gurea, edo haiena, zuek erabaki. Claro, zuek erabaki, kontuak aterata, erabakitzen du Moskurekin jarraitzea. Ukraina negua oso hotza da. Gazari gabe pasatzen dezuotz izugarria. Pentsa, kokatu zuen buruan, energetiko mailan dagoen importantzia. Alemaniaren jarrera, ia azken momentu arte, kriston menpekotasuna izan du horrekin, Alemania, diru iturri mordo batekin. Baina, ostras, gauza serioa da energia. Bueno, orduan,
zalantzan dago eta erabakitzen du horrekin. Eta justu, mapan ikusten den bezala, egun horietan, protestak sortzen dira, Ukrainako populazio zati importante bat, ipar mendebalde horretan, jende ateratzen da kalera, presidenteren kontra, hau da, estatu kolpe bat bultzatzeko. Eta Europar Batasunean kokatzeko haien burua. Baina eske beste eskualdetan protestak kontrakoak ziren. Hau da, Moskurekin mantentzeko harreman historiko, ez zan hitz egiten inolaz ere independentziataz. Han beste faktor bat ateratzen da. Ateratzen da eskumuturra, neonaziak. Asko galdetzen dute eta esaten duten, ni ez nator bat. Ukraina neonazia da, fascistak dira. Ukrainian daude fascista asko. Neonazi asko daude, fascistak ez neonazi, bai, nazismorekin lotutako asko daude. Eta sortzen dira gatazka horretan. Ez da gehiengoa, populazio asko saberatzagoa da. Eta sortzen dira. Eta askok kontrakoa esaten dute, eta hoen esaten digute, baina ez daukate parlamentariorik, eskumuturrak bakarra dauka. Ja, ados, baina nik definizio bat, eta hori ezagutuko duzue. Hemen deitzen genio podere faktikoak. Potere faktikoek ez dute behar parlamentariorik. Banketxeek, aipatutako transnazionalek, ez daukate ordezkapenik parlamentuan, ez dute behar, txontxongioak dituztean. Neonazismo Ukrainan gauza bera, erabiltzen du, mehatzatzen du eta erosten du parlamentari batzuk. Aparte, ondo kokatuta daude gune militarretan, integratuta daude ejertzitoetan. Eta aparte, onartu dute ere, omenaldiak eta goraipatzea garaibateko nazistak izan zirenak. Orduan, hasten dira protestak, apurtzen da poliki-poliki protestaren arteko errealitateak, eta eskumuturreko bataioiek eta olakoak jartzen direla lehenengo lerrotan. Odesan, gogoratuko zarete Odesataz, Acorazado Potemkin, San Petersburgo dagoena, Aurora dago San Petersburgo, pelikula eskailerak portu horretan, oso zoragarria. Ez badezua ikusi, mundiala da, txuri beltzez da, Netflixen ez dute gotako. Eta orduan Odesan dago manifa bat, mantentzeko Errusiarekin loturak. Sortzen dira eskumuturrakoak, eta hoiek juten dira manifestariaren kontra, baino eraso bortitza. Hauek, korrika eginda, sartzen dira ehundaka sindikatuen etxea deitzen sana. Zer egiten dute eskumuturrekoek? Sua ematen dute. Eta orduan jende asko hiltzan barrun, erreta. Atera zirenak ere, akatua izan ziren, tiros, ostikoz, eta hola. Claro, hori ikusita, eta ikusita lehenengo lerroan jartzen ziren eskumuturreko bataioiak, Donbaseko eskualdean, Donetsk eta Luhansk eskualdoietan jende hasten dela, hauek honea etorriko dira. Berez, guk ere autodefentsara goaz, eta hasten da gatazka militarra. Gerra, guda, 2014 urtean, bortitza, baino intentsitate baxuzko errealitate bat. Mendebaldekoak hasi ziren pixkak eskatzen, hildakoak igotzen. Errusiak dita batean hartzen du de la noche a la mañana Crimea. Eta orduan ja bai, NATO eta konpaini jartzen dira oso urduri. Zer gertatzen da gero? Bueno, guda goruntzu dator, eta lehenengo saiakera egiten da konpontzeko bide negoziatu batetik. Ez da lortzen. Eta 2015 urtean, guda pilpilian zegonean, Minsken lortzen dira akordioak. 13-15 puntu ditu, eta akordioren bitartez, zueten importantea lortzen dela. Guda behintzat baretzea. Geroztik guda puntualki berpiztu da. Hildakoak egon dira. Zer gertatzen da ere, Minskeko akordioren inguruan. Bueno, hori bai da de manual, negoziaketak eta gatazka konpontzeko manuala. Gai batzuk komatxo tartean, teknikoak dira, presoak, atxilotuak, elkartrukatu, askatu, eta hori egiten da. Esan beharra dago, laukote bat eseritzen da mailan, estatu alemana, Alemania, estatu frantziarra, Kiev, Ukraina, eta eseri behar ziren Donbaseko eskualdeko matxinoek, baina Kiebe beto jarri zuen, Errusia eseritzen da, eta komatxo tartean onartzen dugu Errusia ordezkatzea besteak, bai?
laukote hori, eta esan dudan bezala, puntu desberdinak, horietariko batzuk dira preso, eta hori betetzen da. Baina gero, importanteak ere ziren, aldaketa instituzionalak, guri gertatu zaigu askotan ere, osea, implementatu behar dezu benetan, hango konstituzioan aldaketa nabariak. Aldaketa bat da, Ukrainako konstituzioan markatuta dago, NATOn sartuko direla, hori kendu behar da. Markatu behar da, Ukraina errealitate anitza dala. Horrek esan nahi du, hizkuntz eskubideak, kultur eskubideak, eskubide politikoak bermatu behar dira. Zeren hasi ziren ja lege batzukin, uniformidade bat ematen Ukrainari ikuspegi Ukrainiako batetik. Orduan, erruso jatorri sentitzen zirenak, ez errusoak, gogoratu hori, hortaz, eta hitz egiten da autonomiataz. Ez dago ez da hitz bat ere errusoz, ez inongo hizkuntzaz bertako eskualdetaz independentzia aldarrituko zala. Inolaz ere, 2015 urtean, sinatzen da, zer gertatu geroztik. Zergatik, Kiebek ez du implementatu. Errusia mantendu du bere jokaldia ere nahiko gostora, ze azken finean esan duan bezala, Krimea ja bere ganatuta dago, eta eskualde horrekin hola egon da, Ukrainak azteko ezin da otan sartu. Otan sartzeko baldintza bat da egonkortasuna estatu horretan. Eta hori ez da ematen, ezin da. Baina naiz eta hori ez eman, hasten direla provokazioak sortzen, edo esaldi batzuk. Eta orduan, ez da betetzen, inork ez du laguntzen, eta juten da, eta Putin eta konpainia ez dute. Hau ez da posible, gero eta nabariagoa da, hau ez da mejor. Baina Errusiaren aldaketa ez dator orain. Errusiaren paradigma aldaketa dator 2008 urtean. Gogoratuko zarete, 20. mende bukaeran, Jugoslavia hoia horretan, bombardaketak, oain dira, gainera urte hurrenak, Belgrado, taulakoa. Gainera, juten bazarete Belgrado, martxa izugarria aparte, oraindik ere aukera izango duzu txango egiteko eta ikusteko garai hartako txikizioak mantentzen dira, oso bisualak dira, merezi du. Baina hori egiten da, claro, eslaboak ziren, eta Errusiak ezin zuen ezer egin. Ezin zuen. Claro, ahultasuna oso nabaria zan, Sobiet Batasuna desagertu berria zan, oligarkaren jokuak entzun duzuen, eta Orduan, gero etorriko da iraiak 11. Eta iraian 11, Errusiak eskaintzen dio laguntza guztia NATOri estatu batuari. Guztia, are gehiago, base militarrak lehenengo aldia Asia zentralean, esparru Sobiet oi horretan kokatzen direla, NATOko base militarrak, oneritziarekin. Eta hasiko dira hortik, Afganistan erasotzen. Errusiaren kolaborazioarekin. Orduan, guazen pixkat eskema. Errusia prest dago kolaboratzeko. Errusia prest dago haien burua integratzeko. Zergatik ez dugu usten Rusia edo Rusia integratzea? Zergatik ez dugu desegiten NATO, azken finean NATO zan Varsoviako paktua aurre egiteko, eta paktu hori desagertu denez. Guazen sortzea arkitektura, segurtasun arkitektura berri bat Europan. Eta integratu Errusia, Rusia Europa da. Asiaren zati bat, idazle erruso batek esaten du, arazo dute, no es Europa, no es Asia, es Europa, es Asia. Bere nortasunekin lotuta dago, baina ez dugu hori egiten. Eta, klaro, Afganistan eta gero etorriko da, Irak, 2004 ustet, okerrez banago. Zer gertatzen da Iraken? Han ja, Errusia hasten dala pila jartzen. A ber. Saddam Hussein izango dana. Bai, ados. Baina hemen, hau gertatuz gero, guk ez dugu kolaboratu, baina Saddam Hussein kendu dute, erregimen aldaketa bat eman da, hau da, aliatu hipotetiko bat geopolitikan galtzen dugu, eta galtzen dugu gehien bat akordio komertzial guztiak. Konturatzen bazarete, estatu batuak eta aliatuak bultzatzen dutenean erregimen aldaketa bat, lehenengo neurria da, zuek lasai, ahaztu zorrak. Dituzuen zor ekonomiko guztiak ahaztu. Klaro, ez dira haienen, dira normalean areriorenak. Eta orduan, Errusia galtzen du, esaten du, petroliorekin eta armekin eta beste gauzekin kriston diru. Gero entzungo duzue Gaddafirena. Gauza bera errepikatzen da. Aliatu hipotetiko naiz eta Gaddafi ere azken urteetan elemento de cuidado izan ditu gauza honak, entre comillas, baino txarrak izugarriak, baino gauza bera, erregimen aldaketa bat, nola dago Irak, nola dago Libia, eta claro, eta Rusia ja, empieza, 2008 urtean, jago batzen naiz, justu urte horretan Georgian nintzen aste santun. Eta flipatzen nun kalean,
Europar Batasunean ikur nun nahi. Telebistan asaltzen zen ni bezala presidentea, tatzean Georgiako ikurra, eta Europar Batasunean ikurra. Zerbait galdu dut, igual, cambio horario. Ta galdetu nien aizue, baina zuek ez zaudete Europar Batasunean, ez? Ez, pero ja, está hecho. Bai hori eta NATO nere. Bueno, abuztu horretan, izan zen 4 edo 6 eguneko guda. Zer gertatu zen, NATO, Estatu Batuak eta kompani, Georgiako presidenteari juntziren belarria jaten. Aizu, venga, jun zaitez, Georgian daude bigune, Abjasia eta Egosetia. Zu, Tbilisira juten zara turist officera, eskatzen dezu, ikusten dezu, mapa bat, nola ez? Aizu, mapa bat duzu eta ikusten dezu, bizonalde hori beltzak. Eta galdetzen dezu, dago haien hizkuntza, bakizue primo hermanos garela, euskaldunok eta georgianoak, ez? Deitzen digute lengusuak, haien ustez erro berdinak daukagu hizkuntzarekiko, ez? Pero bueno, zer da hau, zer jartzen du hemen bi zonalde hauetan, Abjasia eta Egosetian? Bueno, han esaten du, mapa ofiziala da, Georgiakoa, hori Georgia da, baina el gobierno georgiano no se hace responsable de tu visita a ese lugar. Osa, de facto ziren gune independienteak. Zer egiten du 2008 urtean Georgia? Hori, berotu burua eta gero Estatu Batuetatik, juten da armadarekin, eta han dator paradigma aldaketa Errusiaren aldetik. Soviet Batasunaren gudautzatik eta gero. Zer egiten du? Eraso militarra aurrera egiten du, eta inbaditzen du berriro Georgia. Eta Georgian, 4 egunetan, bertan bera, Goriraino iritsi ziren errusoak. Gori dago Tbilisitik iparraldera, kilometro gutxira, Tbilisi da hiriburua, Gori da Stalinen jaiorria, eta orduan, bueno, ez zuten Tbilisiraino joan, esan behar. 2008 urtean, promesak, NATO eta Europar Batasunean sartuko zarete. Georgia non dago, igual berriro galdu de zerbait, baina ni dakidan ez dago, ez Europar Batasunean, ez NATO nere. Pasa dira 10 urte. Jokatu dute promesekin, fake newsekin, hoi bai dia fake news, baina fake news oso arriskutsuak. Gero etorriko da ere, beste mugimenduak Errusiaren aldetik. Siria. Sirian, anginan, mendebaldekook, Estatu Islamarraren aurrea egiten, hilabeteak, eta barrutik pentsatzen, venga, Estatu Islamarra, dale un poco más al Assad, derrótalo ya. Ofentsibak de broma ziren. Erregimen aldaketa nahi zuten bultzatu. Baina Rusia ja, honeaino, 2008 urtean ikusita, agizak gau el juego, Libia ikusita, eta parte hartu zuten militarki bigarren aldia, haien lurretik, hain estatutik kanpo. Zergatik, alde batetik, Al-Assad aliatua dalako, akordio komertzial asko dituzte, eta hori bestela galerak Iraken bezala edo Libian bezala izango ziren, eta baitarean dago beste base militar bat, importantea Mediterraneon. Bai, konzeptu horiek, paradigma aldaketa Rusia ja erabakitzen du ere parte hartzea, eta gero etorriko da, eta importantea da, adibidez, urtarri honetan, Kazajistanen. Protestak normalak izan hasiera batean zirenak, bihurtu ziren erregimen aldaketa aukera batzuentzat. Eta orduan, errusoek, armenioek eta beste batzuk daukate NATO antzeko instituzio militarra. Eta dida batean, para sorpresa de muchas y muchos, mobilizatu zen indar militar hori, baretu zen Kazajistan, eta 15 egunean pasata gero, atera ziren hortek. Orduan mendebaldekoek konturatu ziren, ostras, estos van en serio. Operazio militar azten denian oin dela hilabete bat, gogatzen naiz, idatzi nun artikulu bat, eta izenburua provokatzailea zen, onartu behar dut, eta Rusia no iba de farol. Gero irakurriz gero artikulua ez da batez ere Errusiaren aldekoa, da azterketa bat. Beti esaten dut, eta ez dira nire hitzak, Spinozaren filosofoaren hitzak. Hemen askotan, gogorra da, baina justifikatu behar dugu esaten dugunan momenturo. Goatzen naiz, iraiak 11ean deitu ziaten irrati publiko batetik, beste tertulian horekin, eta saiatu nintzen, haiek esatu zen denbora uste, son unos descerebraus, esto es una brutalidad, kriston adjetivo, descerebraus no tienen no sé qué, eta esaten nun behin eta berriro, bai, vale, una brutalidad, hau da, izugarrizko erasoa, o sea, pero ostras, irracional, plan militar izugarria, etekin politiko-militarrak izugarriak, eta zer dago horren atzetik? Hori, aztertu behar da, ze bestela irrepikatuko dute ez. Orduan nintzen, jihadistaren aldekoa, manda Dios. Bale, osea, ezin dezu pentsatu. Eta Spinozak esaten du, eta oso ondo, ez egin farrez, ez egin negar,
pentsatu, ulertu, aztertu. Importantea. Osea, ez goraipatu batzuk eta oiukatu besteak. Ez, zuk aztertu. Ez batekin, ez bestekin. Eta askoz gutxigo olako joku olimpikotan. Bueno, cambio de paradigma, importantea, eta olako tartetxo bat, Ukrainatik ikasgai batzuk. Bat, apuntatuta ez daudenez, errefuxiatu zuriak ongietorriak dira, besteak gutxiago. 2. Irak inbaditu dezakezu, baino ez Ukraina. 3. Neonazismoa batzutan onartu daiteke. Neonazismo eta Estatu Espainolan ikusten dugu eskumuturreko posizioak txurituak daude komunikabidetan. Eta gero, esaten dute, nola posible. Bueno, gero, beste parekotasun bat, ideologia sakona aparte. Eskumuturra Ukrainan egon da. Esan ikusten, orain bai, askoz bizualago da. Askok esaten zuten bere garaian, Estatu Espainolean ez dagoela. Ez daukate parlamentariorik, eskumuturra, hola, fuerza nueva, Blas Piñar kenduta de nuestros tiempos. Ez da existitzen, eta esaten dezu, existitzen da. Ez du behar parlamentariorik. Oso erosoa sentitzen ziren alderdi politiko konkretu baten barruan. Baina sorginak bezala. Aber lasailaz. Eta laugarrena, eraikein altuak erasotzea gerra krimen bat da. Europan bakarrik, Gogoratzen zarete Gazako bombardeketa telebisatua, pixkat hortik. Gerra hotzaren ostean, Ukrainaren gatazka biltzen dira, eta ja jungo naiz aurreratzen, Bueno, todavía hasta las 10, A ver, Ukrainako estatuaren ez naiz egongo, amarrak arte. Alsazio bai. Zerez. Bueno, Ukrainako estatuaren eredua, importantea. Ulertzeko, ikusi dituzue gako desberdinak eta mugimendu desberdinak. Hau da, estatuaren kontzepzio bera. Estatu unitario homogeneizante edo estatu federal antzeko edo autonomiko bat. Esan dudan bezala, ekialdeko Donbas eskualde horiek eskatzen zuten autonomia, eskubideak, ez zuten eskatzen inolaz ere independentzia. Orain ja eman da urratz hori. Gatazkan kokatzen zan. Beste gatazka bat ere, lau gatazka, esango nukenik bat egiten dute Ukrainaren gainean. Bigarren gatazka da, Errusia eta Ukrainaren artean. Ukraina giro ziaboga ematen duenean, ikusten dugu ere, Errusia mugitzen dela, Krimea nahi du implementatu haien influentzia, gobernuan, edo gobernuan ez bada, ez egonkortasun baten bitartez, eta, esker mila. Barkatu, Ukrainaren estatu eredua. Errusia eta Ukrainian arteko gatazka tirabirak. Hirugarrena, Errusia eta Mendebaldea. Ikusten dugun bezala, kontatu dizkizuet zenbat eraso, kontraeraso, gauzak ere, eta Ukraina da, gune espezifikoa, han ere, bi potentzia horien artean, bi interes desberdin horien artean, gatazka bat ere sortzeko. Eta laugarrena da mundua. Ukrainan guda dago, noski, baina gaur egun 21 baino gehiago gatazka armatuak daude munduan zehar. Eta askok, eta niri kriston pena eta mina lagunak nituen, da Yemen. Yemen umiak hiltzen ari da gozez. Gozez ez, bombardaketak, erasoak eta gainera gozez. Eta nungoak dira armak? Ustedet batzuk, segurazki, Euskal Herritik ateratzen direla. Matar ez mal. Hori izango zen 5. ikasgaia, baina matar ez mal aquí. Armak ez dira etxeak pintatzeko, precisamente. Kriston negozio ekonomikoa, etekinik ekonomikoak izugarriak sortzen dira. Eta Euskal Herrian, armagintzaren enpresak oso potenteak dira. Oso. Eta ez dira eiza egiteko, hori beste eztabaida izango da, eiztaria garenez, edo ez. Gaude beste eta hitz egiten, pertsonak erailtzeko. Matar ez mal, Munduan, gatazkak asko eta beste gatazka bat, evidentemente da Ukrainan. Eta hiru dilema, hala edo nola, kontzeptualak dira batzutan, eta bata da segurtasuna inguruan.
Oain dela ja aste batzuk, Juan Luis Cebrián, El Paisen, publikatu zuen artikulu bat, Juan Luis Cebrián ez da Mosku sale ni de palo, da elemento de cuidado en ese aspecto, bere ideologia, baina oso interesantea zen artikula, tipo esaten zuen, a ber, eta ni naiz lehenengoa, niretzat Rusiarenak ez dauka justifikaziorik, nik ez de kondenatuko, ez naiz jungo, baina ez du justifikazio, ez bat egiten. Rusia gaur egun ez da, beste gauza bat, topikoak apurtu, horretarako ziren mapak, ez da Soviet Batasuna, eta Putin ez da Soviet Batasuneko buruzagi nagusia, sistema kapitalista bada, kapitalista basatia, beste era bateko sistema, estatuaren indarra oso importantea da Errusian, kontzeptuak ulertzeko Errusiaren errealitatea lotu behar dugu estatuarekin, segurtasuna, hitza, segurtasuna estatuarena, horregatik Rusia behin eta berriro marra gorria, ez etorren ere mugaraino, estatuaren segurtasuna, hitza, zalantzan jartzen dugu. Baina segurtasuna ere Errusian lotuta dago jendearekin. Hango aitona batek esaten zidan, urteak dira. Beida, Soviet Batasunaren garaian, danok, galtzak berdinak, bakeruak. Berdinak, marka berdina. Osea, el corte, no había otro. Gaur egun, hau aldatu da. Sartzen zara denda batea eta duzu 10 marka, 11 marka. Aukeratzeko. Hori bai, ezin dut ez da bat erosi. Eta esaten zidan, eske nik ez den nahi boskatu zuen demokrazia bezala, 4 urtean behin, bigarren konzeptu, guazen hortaz hitz egitea, demokraziataz. Mendebaldeko demokrazia da honena, ez? Orain, batek esan du, zorionez, la menos mala. Eta zuri hori esaten dizutenean, niri behintzat, la menos mala. Gero, potencia de maldad izugarria du. Es mala. No es buena, es la menos mala. Hoi da, banko malo ere, sortzen dutenean, hoi marketing de la leche, hay que tener cabeza mucha jeta. Krisia eta gero sortzea, banko malo, manda leches. Pues bueno, gauza bera, demokrazia, guri esaten digute, ze demokrazia mota dugu hemen mendebaldean? Partizipatiba, gaztelean esaten duzu, parte hartzailea, edo ordezkatzailea. Representatiba, puro y duro. Guk boskatzen degula urtean behin. Eta punto y se acabó. Ez daukagu aukerarik boskatzen degun pertsonari momentu puntual batea. A ber, nik eman dizut, egin dugu kontratua, nire botoren bitartez, nire ordezkaria zarela, baino kontratuan jarri dezu. Etxe bizitza gazteentzat, ez da gizer, autobusa merkeagoak, eta ez dezu ezer bete. Orduan, kontratu hau zita dago. Berez, esan behar nun, lanera ez, al paro, porque no tienes un puto curro. Ez? Guazen, bai. Eta haiek, errusoek adibidez daukate, demokrazia soberana deitzen dutena, eta soberania estatuarena kriston importantzia da zelotzen dute. Ezain beste parte hartzaile horrekin, baizik eta segurtasunarekin. Rusia, pedazo ere, zenba pedazo gaur, Afrika, Ukraina, Rusia, oso handia da. Imaginatu momentu batean, neoliberalismo, neokapitalismo, nahi desuen epitito jarri, sistema bat martxan jartzen dela Rusian, ze gertatzen da, adibidez, Siberiako herriska galduta batean. Neoliberalismo basati horretan, etekin ekonomikoak klabeak dira. Eta olako toki batean ez dituzu inungo etekin ekonomikoa sortuko. Berez, osasungintzan, hezkuntzan, etxe bizitzan, egiturak, karreterak, ez dira sortuko. Salvando las distancias. Zer da la España vacía? Zertaz kejatzen dira de la España vacía? Gu, espainolok, demokratak. Eta ez ditugu inbertsiorik egiten olako errealitatetan. Eta txikia da, lehenengo munduan, entre comillas, gaude. Berez, zer gertatuko zen. Orduango jendeak segurtasuna, estatuak segurtasuna. Segurtasuna eta demokrazia. Ta hirugarren kontzeptua ere. Zorionez edo zoritxarrez, nazioarte mailan barne politika. Por tu interés, Andrés. Zergatik mugitzen da eta hainbeste mugimenduak Macronen aldetik egun hauetan, hauteskundeak ditudalako. Zergatik John Biden interesatzen zaio full hau. Afganistaneko afera eta gero, barne mailan estatu batua dago pilpilean, gizartea zatituta dago, pobrezia, txirotasun tasak izugarriak dira, gauza bada makro, baina realitatea oso gordina da, orduan, barneko politika baldintzatzen du gero kanpo politika erabiltzen dituzun piezak.
interesen, eta Rusiare, tampoco vamos a ser aquí más papistas que el papa, danak. Nazioarte harremanak. Nazioarteko harremanetan, badago lehen, hasieran esan dudana, hitz madarikatu bat, real politika. Eta horrek baldintzatzen du, gu, kriston arazoak izango ditugu. Segurtasun eta hitz egiten dugunean, eta leno, hainbeste hitz egin se me va la pinza, Juan Luis Cebrián horrek esaten zuen, onartu behar zaie segurtasun esparruak, zonas de influencia deitzen direnak. Onartu behar zaie potentzia hundiei, evidentemente. Gu bihar jartzen badegu edo lortzen badegu hemen kriston iraultza, lortzen badegu Euskal Herrian soviet bat egitea, no vamos a durar ni 3 minutos. Zoritxarrez, baina hori da real politika haientzat. Europa League, Champions League, gu gaude oraindik ere, ondartzako partiduak garai batean bezala. Eta gogorra da. Horrek ez du esan nahi, hau ez dala irauli behar, noski baietz, baina konzeptu horretan, inago konzeptuz, gero bakoitzak aterako duna, baina hori da, real politik. Horrekin batera, potentzien handien eskubideak. Gustatu alaz gustatu, lero hasieran esan dut, burujabetzaren alde naiz. Burujabetzaren, herrienen burujabetza eta pertsonen burujabetzaren aldekoa naiz. Eta orduan batek galdetu zidan, ja. Eta zaude esaten realpolitik, zaude esaten segurtasun esparruetaz, orduan, Ukrainarrek erabakitzen baldin badute NATOren partaidea izatea, eta uko egiten diogu, nun dago burujabetza realpolitik madarikatu horretan. Goazen aztertzea, etekinak, Ukraina seguruago sentituko da NATO partaide izan da? Agian bai, baino mundua? Segurazki ez. Orduan, donde manda no sé quién, no manda marinero. Edo lako zerbait, bantzeko parecido. Bai? Gogorra da, baino realitatea da, realpolitik. Eta gero horrekin batera eragin esparrua komentatu dudana. Eta gero dator, Estatu Espainola erabiltzen da asko Estado de Derecho. Gero egiten dezu, hemen abokaturen bat ikusten dut, baina galdetzen badezu, aktore hoiei, zer da Estado de Derecho, ni puñetera idea, pero queda del recopón. No, esto es un Estado de Derecho, bueno, nazioarteko, eskubidean, bantzeko parecido da, horregatik hasieran esan dut Groucho Marx, nazioarteko eskubideak potentzia hundientzat zer da, pues estos son mis principios, y si no os gustan, estos son mis principios. Y tengo estos otros principios, erabiltzen da interesaren arira. Eta potentzia hundiek, horregatik hasieran esan dut ere, kontuz blokeekin, que blokeak ondo daude, kolegeo eta ez da gizer, baina gero realitateak txikiok daukagu eta izango ditugu arazo potoloak. Eta esan duana, eta hasieran eta berriro, burujabetzaren bortza ezintasuna. Klabe, edozein garapen dialektikoetan, urrengo mundu utopiko batean, hori importante izan behar dela, pertsona eta herriak. Bueno, eta bain zer, venga, la pregunta al millón, segu da mota topatuko dugu hemendik aurrera? Bueno, nola ez da ikusten, importantea zan ikusteko, visualki hobeto zan, pero bueno, gutxienez nik 5 aukera topatzen ditut. Posible da bata bestearekin hirugarren bat sortzea, osea ez dira eskluyenteak. Posible da, bata da guda laburra izatea. Motza ni naiz, baino, laburra, demagun. Eta esaten dezu, eta zer da laburra? Piztinara botako naiz. Maiatzarako negoziaketak edo zerbait agian bideratuta dago. Asmatzen badet, gogoratuko zarete. Ez badet asmatzen, ez, zeren guda askoz gordinagoa izango da. Eta guda luzera jungo da. Nere ustez ez zaio interesatzen inori. Bueno, ez zaio interesatzen, ez zaio interesatu behar inori, baina posible da. Esaten digute telebistan, errusoen hankasartzea izugarria izan dela. Ez zuten espero hain askar, haiek espero zuten dida batean bere ganatzea dana. Eta informazioarekin, fake news eta horrekin zalantzak sortzen zaizkizu. Zun mapa batean ikusten badezu, eta benetazko, eta horretarako onenak dira militarrak, profesionalak. Niri tokatu zai konferentzia batzutan jakin gabe militarrak zirela, eta ostras, txapo, gero klaro, militarra karguduna. Bueno, baina ez dute medioetan azaltzen dana bezala aztertzen. Bat, azkarra edo azkarra. Ematen dula tempusa ia bere osotasunean betetzen ari da
Errusiaren aldetik. Egia da, erresistentzia agian espero baino potenteagoa da. Baino pentsatzeko gauza, korredores humanitarios, aipatzen dutenean. Nork erabiltzen ditu olako irte bideak? Esaten digute, ez? Errusuek ez dute nahi populazio zibilak usten ateratzen olako gunetik. Kurioso. Hiri horietan dago eskumuturreko indar potentenak, gordetak. Etxeen artean, bunkerretan, eta bar. Errusiak ez du nahi eta ez du izan inungo intentziorik aurrez aurre enfrentamentu potoloak egiteko. Ez du nahi, hasiera batean. Mapan ikusten dian bezala, egiten nahi da, aislamendu mugimenduak. Betik ere aislatzen, indar horiek ere aislatzen, Mariupol hain hainbeste entzuten da, eta orduan, Mariupoletik jendea zergatik ez da ateratzen. Ze errusoak ez bauten nahi, pues lo tienen muy fácil, 47 pepinos, y de ahí no sale nadie. Baina errusoak nahi dute zibilak ateratzea. Eta orduan eskumuturrak aurrez aurre ukitzea. Ez aurrez aurre borrokatzeko, porque les van a caer pepinos a manta. Claro, eskumuturrekoek ez dute nahi dute, deitzen da eskudos humanos. Eta hori aplikatu du estatu islamiarrak Sirian. Eta berriro, rusoak ez dira Jipilandiatik etorritakoa, gaiztoak dira, segurazki. Baina ikuspegi militar batetik, haien mugimenduak oso neurtuak daude. Eta gainera, ez du, fijatzen basarete mapetan, ez dauka inungo asmorik Kievetik, pasa de Kiev y sigue palante. Ez dute inungo asmorik. Ez dute horren arira nere ustez, eta posible da hankasartzea, ez naiz oso aditu mugimendu militarretaz, baina oso zaila izango zen Ukraina bere osotasunean menpekotasun mantentzea. Oso. Hori bai izango zen Vietnam edo Afganistan bat. Orduan, nahi dute, nere ustez, Donbass eta eskualdoietan, koltsoi pixkat zabalagoa, nahi du Errusiak ere Kiev inguratu, eta Kieven bai lortu rendizio bat. Hori, bisualki, astomola kapital. Eta guain guazen hitz egitea. Nik uste luzea posible da izatea. Galerak denok, y que no me cuenten milongas. Ni beti esaten dut, bagizue, esango, Mediamark, ez? Lelo famatua, yo no soy tonto. No hori nik uste gure kasuan bai aspalditik erori zaigu, nire kasuan bai. Ze tontua gara. Kontatzen digute gaza eta petrolioaren prezioa igo dala Ukrainaren gatazkaren gatik. Bale, seguro. Baina saltzen diguten gaza eta petrolio eta gasolina egun hauetan ez dago erosita guain. Aspalditik erosita dago beste prezio batekin. Orduan, zergatik saltzen digute hola. Pues hori, Mediamarkek esaten duelako, porque somos tontos. Onartzen dugulako, edo girasoletaz hitz egiten dugu. Estatu espainoleko produkzioa da, gutxi gora bera, demagun, el 20. Beharra, el 10. Y no hay girasol. Gaur galego batekin egon naiz, corajo, nosotros tenemos maíz, pero podíamos tener girasol si queréis. Mugimendu asko daude, eta gero, dator, beste kausa kolaterala, gerra luzea, eta esaten dut, Europako gerra hirugarrena, hau da, zabaltzen da. NATO sartzen bada, posible da. Crimea, bere garatzen bada berriro Ukrainaren barnean, posible da gatazka militar, eta orduan, que nos cojan confesaos, oso arriskutsua. Baina hemen ere, beste kokapen bat, neurriak bitartean, zigor ekonomikoak Errusiari, bai? Boikota. Ezin da inungo harremanak, eta estatu batuak agintzen duena Europar Batasunak betetzen du. Eta esaten digu, ez erosik gaz gehiago Errusian. Eta esaten dugu, vale, somos cachondos. Estatu batuak eta Errusiaren arteko komertzio edo hartu emana komertziala oso txikia da. Ez dauka estatu batuak inungo galerarik, baina estatu batuak gainera esaten digu, eta orain erosi guri. Bale, estatu batuetatik ekarriko dugu itxasontziz, con lo que tarda. Eta esaten dute, bale, Europatik, bale, 6 bider garestiagoa. Eta berriro esaten diozu, bale, eta orduan, Mediamark. Baina Mediamark mediokrazia horretan, hau da, politikariaren eskutan, que da terrible, haien eskutan gaude horretarako ere.
zigor ekonomiko eta boikotoiek ondorioak gu pairatzen dugu, ez estatu batuarrek. Eta orain, aurrekoan, pena hori, zeren, badago aterasan berri bat, horri osoko berri bat, El Paisen, eta esaten zuten, bueno, kriston aukera izango da la oportunidad del Estado español de convertirse el verdadero motor energético de toda Europa. Titularra, Gero, letra txikian esaten zuen, egia, hau da, oraindik, Estatu Espainoleko portu gehienetan, kriston aukera, berez badago instalazio potenteak, eta ez daude betetak, orduan aukera dago, egia da, estatu batotik etortzen dana, betetzeko, osea, hori bai. Hori dana, san horri osoa, eta azken faldoia, azten zan, eta los peros, eta orduan ja, ikusten zen un mapa bat, eta mapa, ostras, hola, begiratzen, ez daude oleoduktok edo gasoductok. Bueno, bai, hemen bira, Euskal Herrian daukagu, Europarekiko, zeren proiektu bat zegon Kataluniatik, Estatu Frantziarrarekin bat egiteko, baina bertan bera gelditu zen, zer ekonomikoki era un pufo. Ez zan rentable. Baina guk badaukagu, eta hemengo baten batek ere esan du, Bilbotik, los compañeros, compañeras, hemendik Europara. A ver, da una canilla, sí. Eta Europak, ikusten badituzue, behar duen kanion hasi, gas ateratzeko. Berez ez du balio, sortu behar dira. Eta orduan el paisek bukaeran bai esaten zituzten beste egiak. Eta bueno, hay algunas pegas, concho, entonces ya no es tan chollo. Y esas pegas son, bata, gasa likidoa da. Gas hori ateratzen da fracking eta historia hori. Gogoratzen zarete hori de klimaldaketa, que los gobiernos europeos los más verdes, ostras, politika hori ja astu, Bat, bigarrena, oleoduktok eta gasoduktok prest daude gas potolo bidaiatzeko. Hau da, Rusia, Libia, beste Argeliarena. Eta hau da likido, bere sortu behar dira oleodukto berriak. Eta el paisek esaten zuen, ostras, es que empresas que no anónimas, oza, ez zuten izena eman, esaten zuten que etekinak zero, bere estak. Eta gero dago beste, eta gero esaten zuten, 1, 2, 3, eta beste oztopo bat. Plantas de manipulatzeko, eta hori behar dira, berriak, gaza desberria, ez daude. Berez, un bluff. Gogoratzen zarete Brexit garaian, zer esaten zuten espainolek, eskori bitxia da. Brexit garaian esaten ziguten, behin eta berriro, Brexit eta gero London City, hau da, hango negozioa bertan bera etorriko zala, enpresak ies egingo zutela, London merkatu ekonomiko finantziero beruntze etorriko dala, eta enpresa horiek Madridera etorriko ziren. Orduan Ayuso ez egon, pero Madridera, claro, gaur egun, Brexit garatu da, hasta un punto, enpresa batzuk jundira, baino City dago a todo tren, eta jundiren enpresa, jundia Frankfurt, Milan edo Paris, Champions. Baino, konzeptuak, energia, nahazten da, zigorrak, gauza guzti hoiek. Orduan, gerra laburra, gerra luzea, Europa sartuko da, eta azken biak, eta netzak hemen bai da A edo B, irtenbide diplomatikoa, negoziak eta guazen eseritzea mailetan. Gogoratzen zarete, eske honea etorri naizen eta ikusi dekau, argazkia pena ez ikustea, Macron eta Putinen arteko argazki famatua, zan, kriston, eta ze bombardaketa mediatiko lehenengo egunetan esanez, bezperan Putin bildu zan, bastaki Bielorrusiako presidentean, eta gutxi gora bera tomando potes en la barra, hola. Osea, gertutasun, eta Macroni, Europari, zenolako humillazioa. Olako, ni betzela baino gehiago, ez? Eta gero, handik 2-3 egunetara, medio berdina, medio hegemónico hoietan publikatzen dute. Macron se negó a hacer el PCR porque le podían robar el ADN. Lógico, yo tampoco lo haría. Pero claro, orduan Putin, Rusiako presidentea, osasun neurriak hartzen ditu, y te pone allí. Periodiko bera, espekulazio guztiak, eta horrekin nahi dut esan, leheno, sartu baino lehen, nik ez telebista ez irratirik, ez dut entzuten, ez dut ikusten, eta are gutxigo guringuruan dagoen, eta irakurri gero eta gutxigo, nire iturriak ditut, hemendik kanpo, sare sozialak gutxi, eta esaten dezu, eske, da terrible, oso gogorra, eta orduan, diplomazia, maiak eta maiak, eta hortik, negoziak eta batean, zuk badakizu sartzen zarela karpeta osoarekin. Eta askoz jota aterako zala erdiarekin. Erdiarekin ateratzen bazara patirar koetez.
Ze beste aldeak ere, negoziaketa horretan, nahiko zitu segurazki etekinak atera. Hori da negoziaketa bat. Bestela izango zen, zure guztia ateratzen baduzu, keskatzeko modukoa. Ez dut uste negoziaketak. Negoziaketak ematen badira, aukera asko daude Ukrainian. Bata, eta niretzat hori bai da importantea, Europak behar du segurtasun arkitektura berria. 80. hamarkadan galdutako aukera, Europarrok berreskuratu behar degula. Nere ustez behandu daia. Behandu. Errusia ja ez da kokatuko Europa. Errusia espalditik ja bizkarra eman digu. Zeren mundu honetan sortzen ari den, eta ja sortzen ari den, ez da sortu bere osotasunean. Orden berria, ez da gudautzakoa, hau da, bi polo, kapitalismo, komunisto, gero hori erortzen denean sortzen da polo bakarra, hau da, unipolarra, hegemonikoa, estatu batuak, eta gero gudak eta dan etorri dira. Gaur egun jes gaudeola. Txina espalditik dagoan, estatu batuak espalditik dagoate joka Txinan esateko, kolega, guazen egitea G2. Eta Txinak esaten du, zuzara imperio bat beruntzetortzen dela. Beruntzatoz, osea, ni nire pausu. Eta etorriko da. Eta Rusia eta Txina eta India eta Brasil eta horiek danak akordio desberdinetan aspalditik mugitzen ari dira. Berez, diplomazia eta ordena eta dana hori kontutan hartu behar dela. Esaten dugu, Banko Mundial FMI-tik botako dugu Errusiak. Eta Rusiak esaten du, bale, Txina, India, Rusia, Ia, Asia, Afrika, aterako dugu beste sistema bat. Lagako tribunal gorena hori, errusoek esaten dute, hay que juzgar por crímenes de guerra a Putin. Eta Putinek eta hauek esan dute, kasualitatea. Han amaitzen direnak danak dira estatu batuetako arerioak. Igual guk ere sortzen dugu. Eta guk esaten dugunean nazioarteko komunitatetaz hitz egiten dugu. La comunidad internacional pone sanciones a Rusia. Pena de mapa berriro. Zean bai da oso adierazgarria. Begiratu hori salseatuko dezu eta ikusiko dezu. Kanada, estatu batuak, Europa Zaharra, Japon, Hego Korea eta Singapur. Ikusi dezuen mapa, ikusi dezuen populazioak. Hori ez da mundua, Mundu askoz gehiago da. Mundua aldatzen ari da. Eta gu, beti, Europa Zahar honetan kokatu gara mapak bezala, hasieran hasi naiz bezala, erdian, eta uste dugu horren inguruan sortzen dana, Euroasia da nagusia aspalditik. Eta mugimenduak ematen ari dira. Proposamen bat dago eta ia martxan, ordainketak esaten dute, dolarrekin ja ez dugu ordainduko gure akordio komertzialak. Nor galtzen du estatu batuak. Eta haien arteko sistema berri bat jarri da martxan. Aspalditik, hortaz ere, Europar Batasuna Mediamarken eredu nagusia da, eso sí que son tontos, euro sortzen denean, kriston aukera gonzan, euro goruntze etortzen, eta Iran eta beste realitateak estatu batuarekin harreman txarrak zituztenak proposatu zuten, guazen transakzio komerzialak eurotan ordaintzea. Europaroentzat hori izango zen pelotazo. Estatu batuak presionatu zuen, eta berriro el dolar. Eta gu, men. Oso zaila da ulertzea, zaila ez, interesak daude, interesak oso bitxiak. Bueno, irtenbide diplomatikoa negoziatzeko badaudela aukerak, posible da, adibidez, hau dana espekulazio momentua da, orduan nik ezin dizuet esan hau benetan izango dala, baino, demagun, esaten du Moskok, Krimea jartzen dugu mai gainean, eta guazen erreferendum bat osatzea berriro ere, egin zan bere momentuan, aterako da berriro ere, haiek bai errusoak nahi dutela izan. Oain ja, nosotros akaian. Nik uste Europar Batasuna eta besteek ja onartu dutela Krimea ez dela bueltatuko. Baina zer egiten dugu Donbaseko eskualdearekin? Zer egiten dugu? Autonomia hori, independentzia gaur egun, onartzen da, ez da onartzen, hemen hai para todo. Interesak eta irakurketak desberdinak. Ukrainari zer interesatzen zaio? Segun horekin hitz egiten dezu. Hitz egiten baldin badezu ultraeskuintar hoiekin, donde la unidad indisoluble de la patria es intocable, haiek esango dizute hori Ukraina da. Pragmatismo mugitzen direnak, teknokratak direnak, segurazki esango dizute. Eta kentzen badegu estenatokitik hoiei, Ukraina bezala gelditzen garenok, Europar Batasunaren alde izango gara, era homogeneo batean. Tagian errezago izango zen. Eta Moskuk, bi aukera ditu, negoziazio horietan esatea, para ti, jakinda, gune hori han utzita Ukrainaren barnean, gaur egungo zauriak ez direla itxiko, berez
lehen aipatu duan, ez egonkortasun nabaria egongo dala Ukrainan, ezer egin gabe, de facto, edo mantentzea ere de factoko independentzia eta horrekin ere presionatu errealitatea, NATOren urratza ez ematea. Esaten dugu NATO eta Ukraina aukera dauka, eskubidea dauka, bale, posible da hitz egitea. Georgiaren kasua aipatu dizuet, ez da bermatu. Baske Joe Biden orain dela 2 hilabete eskaz publikoki esan zuen. Ukraina urrengo 15 urtetan ez dala sartuko NATOn. Eta ondoan zegoen aholkulari bat, eta esan zuen, ez da 25 urte barrun. Hori onartuta baldin badago, de facto, zergatik ez da idatzi, zergatik ez da publiko egin idatziz, eta berme bat ematen zaio segurtasun konzeptu horietan Errusiari. Bueno, diplomazia esan dudan bezala askotarako da. Eta gero bai dago, estenatoki niretzat oso arriskutsua. Gaude hitz egiten potentzia nuklearretaz. Eta hemen oso erresa da esatea, Putin ez dakiz zer eta ez dakiz zer dela. Putinekin akabatu behar dela, fizikoki. Lepoa moztu behar zaio. Ostras, ni egongo banintz Putinen azalean, nere behatza, ez ordenagailuan bezala, baina nere behatza egongo da jokan. Botoi gorriaren gainean. Botoi gorrian, nere gana etortzen bazara, nere bizitzarekin akabo egitea, nik neu esango dut, eta zuek nerekin. Eta dana pikutara. Serioa da. Guda nuklear hori handago, arrisku bezala. Berez, guazen serioski pentsatzea, guazen ez egitea batekin eta bestekin, topikoak eta errealitate faltsu direnak ahaztu, eta guazen aukera bat ematea negoziazioari, diplomaziari, guazen sortzea segurtasun esparruak sortu behar baldin badia, baina Europaren barnean guazen arkitektura berri bat segurtasun inguruan sortzea, nun arma nuklearrak desagertzen direla, eta ez hippie garaian bezala, peace, edukiz politikoarekin. Eta esaten duan bezala arma nuklearrak, esaten dut base militarrak, eta esaten den negozio, armagintzaren negoziotaz. Gauzak asko, baina guazen benetazko mundu berri bat sortzeko, baina baldintza horiekin eta realitate gordinarekin jakinda zein den. Asko daukat, baina, pero ikusten dut ordua. Igual, zuen aldetik ere aukera, bestela, uste non, egongo zinetan hasieratik astu zait komentatzea, edo zein momentugan mostea. Pero bueno, bakarrik apunte txiki bat, antolatzaileei. Pasako diet, txosten desberdinak, artikulo mordo batekin. 4 txosten dira, ez ikaratu, ez bildurtu. Horrekin egiten dezue, daiba ezu irakurri, ez kronologikoki daude egindak, eta pena da, txertatzeko ez dut denborik esan. Baina oso interesantea da, ikusten dezu ere aldaketak. Danak gaztelaniaz daude. Normalean argia eta berria irakurtzen dugu, ordunatak igual gararen bat azaltzen da, baina uste oso gutxi, eta saiatzen naiz normalean, gaztelaniaz, jendea ingelesez, zalantzak ditu edo arazoak ditu, ez? Norbaitek nahi baldin badu ingelesez zerbait, eskatzeko antolatzaile ere. Horrekin batera jungo dala liburu batzuk, bibliografia bat, eta 3 bideoren loturak. Hoiekin, interesatuta dagoena, antolatzaileekin kontaktatu eta jasoko duzue haien bitartez hori. Esan da, konpromiso gabe, ez bazaizue gustatzen bota eta listo. Eta hoin zuen txanda. Plantxaut, zaudete. Ez kejatu, zeren laburra izan ba, Honekin izango zen, vamos, abisatuta zineten. No me lo puedo creer, ez dago ezearik bat, zuzenketaren bat, aportazioaren bat, beste iritzia, nina izan alisto, edo nor da. Edo zalantzaren bat, zalantzak igual kostako zaitez, argitzea, pero bueno, saiatu. Ez dute hartzen Ukraina eta Rusia, eta guardia bezala, eta begiratzen ari dira Asiara, eta Asia eta Txinaren arteko relazion de amor y odio bezalakoa da. Interesak aman komunak dituzte. Errusiak beti defendatu du, eta Asia zentralean aldatu da, zehar horregatik Kazajistanen azaldu zen. Baina hauek implementatzen dute politika, bai Txinak eta bai Errusiak da, esparru horretan egonkortasuna. Susmatzen dutenean, Ukrainaren kasuan, que se nos va, guazen
egonkortasuna esa sortzeko, ere, edo bultzatzeko edo aprobetxatzeko. Bai? Asian, momentu honetan, saiakerak egon ziren, baina egia da ere, errealismoarekin lotuta, mendebaldeak, zu juten zara Asia Zentralen estatu desberdinen artean, eta bai Europar Batasuna eta bai estatu batuen presentzia, hola, inbertsioak edo presentzia potoloa ez dago, ez da existitzen. Txina jandu, azoka komertziala zonaldo horretan, osea, todo hacien guk hemen ikusten ditugunak, herri hoietan brutalak da ere, beste konzeptuarekin dendak eta hori, baina ikusten dira. Eta zea komertzialak ere, edo Txinak martxan duia la ruta de la seda, por tierra y por mar, berria. Leicester, Afrika, batuko da, Leicester, trenbide bat, trenbide batekin, los rusos, que bien los rusos, trenbide batekin, Osea, eta hori da Txinaren inbertsioa. Bitxia da, komunikabidetan, mendebaldeko komunikabide hegemonikotan, behin eta berriro esaten digute, los chinos están ahogando de deudas a los países. Egiten dituzte inbertsioak eta gero ondorioak larriak dira. Bertako azokak desagertzen dira. Hauek eramaten dute dana produkzioa ez da gizer, pero claro, hombre, zer egiten du mendebaldea, zer egiten du Fondo Monetario Internacional, munduko banketxeak. Osea, zorrak sortzen ditu, ez? Berez, hauek nahi dute estabilitatea. Garatzeko hori, Afganistan, kasu bat, barkatuko dia zuen salto, ez? Adibidez, Afganistan, nori interesatzen zeio Afganistanen saltza sartzeko? Momentu honetan estatu batu arrei. Eta horretarako, estatu islamiarra baldin badago, edo talibanarekin arazoak baldin badaude, zergatik? Txina eta Rusia nahi du Afganistan, berdin zaigu talibanak, eskubideak eta hori nos las trai, alpario, nahi dugu, hori, egonkortasuna, horrekin lortzen dute beste gauzak. Eta ez da kasualitate, talibanak abuztua baino lehen, egon ziren Txinan, egon ziren Iranen, egon ziren Rusian, goiko negoziaketan, goiko harremanetan, pixkat adosten, guk bere ganatzen dugu berriro Afganistan bere osotasunean, zuek ez duzue tutik ere esaten emakumen eskubidetaz, minorian eskubidetaz, guk kudeatzen dugu Afganistan, talibanak ez dira ateratzen Afganistanetik, ez lehen orain, ez daukate interesik, baina horren truke, egonkortasuna. Eta hori da egonkortasuna Asian, eta hori da estatu batuak Txinan hegoaldeko itsasoan, Taiwan aipatzen da, pandemia baino lehen Hong Kong, osea, zergatik, besteek ere erabiltzen dute egonkortasunak eta istiluak arerioren esparruetan kontraesanak eta arazoak sortzeko. Eta berriro diok, makropolitika, potentzia handiak, horregatik guk han irabazteko gutxi. Ez da Sobiet Batasuna eta komunismo eta kapitalismo arteko gatazka. Osea, hau beste historia bada, eta potentzia handien gelditzen gara pixka, kontuz ibili behar gara, nire ustez, humiltasunez. Zer gertatzen ari da ezkertiar mugimendu batzuekin, adibidez, ez munduan, Euskal Herrian baita ere, ni hemen Euskal Herrian lagun asko daukat, que son auténticos hooligans Putin. Eta ezkertiarrak dira, eta Putin ez da Lenin, hori argi dago, eta Rusia ez da Sovietar Batasuna. Baina, adibidez, es decir, con el discursito de el enemigo de mi enemigo es mi amigo. Hori da tendentzia bat, eta niretzat oso arriskutsua, nik ez dut bat egiten. Putin, evidentemente, Putin ez da sozialista, ez da komunista, ez da eskertiarra. Putinen ideologia osatuta dago. Alde batetik, akordio sakon bat Eliza ortodoxoarekin. Berreskuratu da bere pisua, kriston pisua du Eliza horrek, eta egiten du, zati bat. Beste zati bat da Putin dator ekonomikoki San Petersburgoko zirkulotik. Horiek dira kapitalistas de cara amable, entre comillas. Ez da neoliberalismo basatia hola en formas, baina antzeko parecido, eta ekonomikoki. Hirugarrena da, Sobiet Batasunaren garaian lorpenak importanteak egon ziren. Eta la Gran Guerra Patria, eta holako historiak. Eta hori ere, bere ganatzen dezu zure gana. Eta laugarrena da, incluso zarismo. Horregatik asko esan dute, Rusia da neoimperialismo bat. Nik hori ere zalantzak, baina bai jasotzen du le grandeur de la Russie. Bai, hori horrek osatzen du ideologikoki gaur egun Putin. Baina pentsatzea gaur egun Putin eskertiarra dela. Eta Putinek erabiliko du edozein afera mendebaldean, egonkortasun hori bultzatzeko, gilet horiak, txalekos horiak edo, gauza bera,
eta sortuko da, eta interbentzioak albadu, bultzatuko du, eta gaur emango dio dirua igual eskumuturrari, eta bihar emango dio a las brigadas rojas, a quien toque. Claro, fitxa, gugea, peoiak, haien mugitzen dute beste, baina sinistea gaur benetan, eta gero dago, enemigo de mi enemigo es mi amigo, jo, nik ez dut hori konpartitzen. Imperialismoren kontrako burrokak, bai, baina jo, fleko asko, eta guazen gure burua galdetzea. Adibide bat, Palestina. Ez da kasualitatea. Kokatzen gara, gudautza maieran inguru horretan, zein zan OLP, hau da, ustelkeriei alternatiba. Potolo, eta gaina ondo garatuta, frenteak, demokratikoa eta popularra, herrikoia, biak, oso ondo kokatuak. Gainera, erlijioarekin ere harreman soziala, azken finean, hemen bezala, katolikoak gehienok ez dugu apostatia egin. Apostatia da, eso, apostasia. Bueno, eso, hori. Orduan, konzeptu horrekin, baino programa oso aurrerakoia. Eta de la noche a la mañana ateratzen da, anai musulmanak, versioan jamás, egia da, antiimperialista, ez da zer, baino horren truke, eskertiar ikuspegi zegoen alderdi edo erakunde guztiak, txikituak, Edo ze gertatu da Libanon, Hizbula da resistentzia, bai, resistentzia da. Baina, ostras, Hizbularen programa emakumerekiko, eta esango diazul, hasieran esan dut, gure parametro mendebaldeko parametroekin ezin dugu gizarteak, ja, baina guazen aztertzea ondo, zen gauzak, ez dira, hola. Eta gero, badaude beste realitateak, holako gauzak gertatzen diren, Afganistan eta komunistak, eta, bueno, berez, niretzat oso zaila egiten zait. Eta kasu bat, Iran. Orain dago, erresistentziaren aliantza horretan, askok esaten dute. Jode, baino iraultza egin zenean, alderdi komunista eta eskertiar guztiak, iraultza eta gero, por las armas, teokrazia bada. Orduan, kontxo. Eta, zuen hausokide bat entzuten eta ikusten dudanean, bueno, ez dakit jamendi dago, sufro. Oso simplea da, eta gainada dana tópicos gainezka. No tópicos y una realidad, la de no currar en la vida. Todo hay que decirlo. Venga, hombre. Goiz da. Hemen, asamladan bezala. Azken aukera. Zaudete demorik galtzeko, eta ez baduzu ezer, lasai. Altzatzen gara, eta lito. One, two, listo? Bai? Seguro? Sentitzen dut hau, pena, bueno, pero apunteak jasoko dituzu. Mila esker. Kultura da.